Ondo. Bueno, eta gero, nola egon zinen, ze ustot herri bilizinela, ez da? Ba, mabi urterik eta magostara etxien. Etxien anraliarrak egin etxien. Gero zaten krisadako estue. Nola egon zinen? Lekera. Gura amak ez nahi, bera inbestumeaz, irurteko nelia gaztena. Da ez nahi nik izatek aldeterik, berentzako biharrazko izete zan da. Da joanak maiztriek, esatu zuen niri, dari urten. Urten ze, hemen instituzio peseta bat inoz, da urten demozu, da diru ikusiko zuze, soldatin bagoko zueta. Bari urten eman, amasei urteaz. Abril nekien da zurtiek, abril urten eman. Eta egiten ze behar bizten duen? Umezain. Da? Horrein zuen, ala ez? Diru egontu zuen, ala ez? Sortzi, horreleko. Egunean? Hilie. Hilie, horrek. Eta zabet da zu, amasei urtea sortzi horreleko, eta zabet urtera arte uste zu hori diru hori nik, hori zueldu hori. Ize hori urtera arte. Hori urtera arte zinen egition? Ez. Zer egon izan duen egition? Nik egon izan han, notarizu zan nire usta, da gero, are moziren Durangora. Durangotik, ostara leketxora. Etxik amezan noan. Ordu Durangora egon zinen egitio dizu? Pasarraten, nire sartu nintzenik, baina nire zegoen beste neskiek lagunek, krisada lagunek. Esate bat, hain mari, zutope zubertie. Ze zuberte guzua, dago panik. Zudago zubertie, ze zuberte gupa Zuke hori numik inurten, kontu, esan deko hori. Da ni aburri duken izan, numikin. Aite gustatzen ez du, niri bisima due, nik umen zen ikia eta, niri bai. Nego salatu zu Andrier. Nego salatu zu Andrier, ipitxeko niko zinean da biratzeko bera umezak. Nizak honetzen kozinean, amazazpi urteaz. Nego zaturten. Ja. Baina, rekitio zer bat egin zen duen, Egeban, Durangora handik eta Durangora juti izan ezen asperik, total dienk lekitxan egin da 3 urte. Etxe biten, baina 3 urte. Eta notarioz gara joan zinen Durangora be? Durangora gara notarioz behaz, bai, irungako zaz. Eta sukaldeko lanak egiten zen duzen, ala... Zen gizien, rakitxan, aziritzen sukaldeko gara egiten amazei urteaz. Beti neurin beti eta eusek bintzat da bat. Digo nezat, ama ikustela beti kozian, gura ama. Beti ikustela kozian, eta bat. Nire ikustatzen zait eta bat, ni kambio. Ni kozian da kalea. Bueno, eta gero, Durangotik nola egon zinen, barriro egitera? Durangotik barriro egitera? Durangotik barriro egitera. Lekitxora nire zan urte di. Gero. Bai. Gero, handik urte ditik Bilbora.